Ez da etorri. Gaur seguna da, Naroa. Astatzea. A ber, bajarri bilatu hor. Hori. Segunda gaur. Asteartea. Oso ondo. Ta atzo izatzen bost, ba gaur. A ber, bilatu. Begira. Bale, ze guraldia egiten du gaur. Oso ondo, bai. Bale, eta gaur bazkaltzeko lehenengo dilistak. Bigarrena patata tortilla. Ze goxoa, gustatzen zaizue patata tortilla? Eta postre, badakizu zer dagoen postrea? Oso ondo, Campbell. A ber, nor nahi du hitz egin? Zenba jende, ez? Apuntatuko ditut, a ber. Zer, Maialen? Gorputza da oso jakintxua. Bai, eta zergatik. Zergatik, bine ematen bagera egiten gorputzak pixkanaka sendatzen joaten dira. Hori egia da? Eta atzo zen piztinara arratsaldean eta orduan egin piztina. Eta zer egin zenun? Igerilekuan zer egin zenun? Oso ondo.
Zer nahi zu kontatu adei? Atzo moztu dira. Bai? Zuk zure buruari? Ez, nire ama. Amatxok. Eta? Gustatu zaizu nola ze guapo gelditu zaren? Eta hemen dakai suabe. A ber, erakutsi. A ber. Ze guapo. Mira que me ha hecho Dantza, dantza. Bat, bi, hiru. Salto, venga Dei, bera. Bat, bi, hiru, ja. Ole. Ze ondo. Zorionak beti. Aizue, Luziak egin ditu, Amatxorekin egin ditu bere etxean, Ze artista. Eta muxutxo bat? Ze txikia. Mua. Patata! Cebolleta.